Hau padanoi bidixo honetan erakutsiko zuet zelan kanperizatzen duten furgonetea. Lehenengo eta behin rastrela jartzen dutaz. Eta behin estruktura bat eukin jazten ja fontanerizaz. Hau izango da armaizo elektrikoa. Botonera honetan egongo di akzionamiento danak. Eta hemen kotxeko baterizai gehitzen dutzaz bi kable. Kable hauen bitartez gero kargauko booster batekin gure bateria auxiliar. Egongo dela armairo elektrikoan. Booster hau konfiguratzen da aplikazio baten bitartez. Ikusten duzu moden. Jarraitzen dut kable hau elektrikoaz. Eta hemen ikusten duzu kable hau dana, bai bombara, bai ur berogailura, plaga solarren konektoriak sortzea togen jaku. Urrengo izango esan plaga solarren montaia furgonetako teiatuen, kable hau jarraitzeko. Behin kable hau amaituta ikusten duzu tensioa daukotela. Eta hemen ikusten da, plaga solarra kargatzen da bilela, boosterra, bateria auxiliarra eta inversoria. Inversoria eukiteko 220. Hemen jarraitzen dut ogeaz, hau jongo da furgonetako atzeko partien, ogean azpizan ikingo furgoneta maleterua, eta gainako partien maloitxeko lekua. Behin ogean estruktura sartuta furgonetan estruktura barnien kentzen dut aguz makila hauek, esatazela gustatzen. Oin emoten dutzat indarra estrukturiai, ogean estrukturiai, eta horretako solda biltzen dut. Behin soldauta ikusten duzu ja hartu dagoela injarra, eta jazten az errekurritzen egurraz partia. Behin hau amaitzuta, jaukungo ginen kable hau elektriko amaitzuta, eta fontanerizia amaitzeko faltako jakun ur entradia. Ur garbizen depositora ura botetako tapa hau erabiliko. Eta hemen ikusten duzu zelan daun depositua. Hemen ikusi aldozu ur pompa, bere filtruakin, eta ondoen ur berogailua. Mosketa hau eitzen dut jarteko hemen bentania. Ondo tapaten duz bentanan pastardanak, ura ez daitzen sartu. Goikaldien bardina eitzen du, klaraboian dako, kasu honetan. Behin ajustota gero silikonia bototia faltako zen. Behin furgoneta islauta eukinda, ja hasian laz tapatzen dana. Lana da errokagin eta beste aislante platea horregaz. Ja bidixoa esametzen gabiz, eta hemen azkenengo tomia. Erakusten zelan lezoiek faltako zen jarteko paretatik, ur instalazioa badabien, ur berua eta hotza daukoz. Frigorífikoa bek koneta dauko. Klaraboia eta armaizo elektrikoa. Eskerrik asko ikusi zuen danoi eta hurrengo arte. Agur.